Bueno, ni Julia naiz, presatako bat, emakume gaztea da, ama da, hilabetetako alaba txiki bat du, eta ezkongabea da, berak horrela aukeratu delako. Ezkongabea naiz. Mazara baina. Jakin badakizu hor baten heziketarako ama bat ez dela nahiko, ez da? Bainik ez dut arazorik izan. Izango dituzu, Maitea, izango dituzu. Justo kartzelan sartzen diren momentuan, historikoki benetan gertatu zen Ebroko bataila hori gertatzen ari zen, orduan zirudienez momentu horretan gorriak, frankistak hartu zituzten Ebro hortan, eta ematen zuen ja gerra buelta bat izango zuela, eta orduan bera esperantza handiarekin dago, baina hori berehala jakiten dute ez zuela aurrera egin, eta kartzelan gelditu behar direla denboran, baina beraiek ezakite ez dute zer egin, orduan ezakite zenbat denboran egongo diren kartzelan, ze gertatu behar den, gainera sartzen direnean monjan espetxe batean sartzen dira, orduan printzipioz beraiek pentsatzen dute monjak onak direla, ez? Eta gero pelikula aurrera doan heinean konturatzen dira, onak kenduta beste guztiak direla monja hauek. Egia esan etxean lan handia egin nuen, dokumental eskura etorri zaizkidan dokumental guztiak ikusi ditut, interneten bidez, imagen pilo bat, pixka bat ulertzeko ze gertatu zitzaien emakume horiei garai hortan, ze gertatzen zen kartzelatan, hau gertatzen dena benetan gertatu zen, orduan ulertzeko pixka bat zintzen egoera, eta gero baita ere bereziki landu nuen, saiatu nintzen lantzen, ze sentitzen duen ama batek, hau izkutuko historio bat dela, egia esan, niri ez didate inoiz kontatu garai hortan gerra zibilan kartzela hauek existitzen zirenik, eta emakumeak kartzelan sartzen zituztenik bakarrik errepubliken emazteak zirelako, edo errepublikar ideiak zituztelako, ez zer ez egiteagatik. Eta hau nienekin gertatu zela, orduan nik uste garrantzitsua dela jakitea, eta pelikula hau bide bada hori jakiteko eta hori azaleratzeko. Hemen txegen duken bat, Saturraranen, eta ez hemen bakarrik, estatu mailan kartzela piloa zeuden, guain dokumental horiek ikusi ditu dela eta orain badakit, baina nik genekien ezer, eta ni bezala, jende asko. Nik beti pentsatzen nuen, txikitan eta emakumeok zorte egin dula, gerratan libratzen ginelako, ez? Gizona juten zielako gerrara, baina ez, gure sufrimendua genduken, eta hori jakin behar da. Gu aia danak, guain honen bitartez, familia galdetzen eta gauza berria jakiten.